nahiko nuela, musukoak jantzita, musuei uko egiko geniela. Non gelditu dira, garai bateko besarkada estua, terrazak jendez bete dira, eta ondartzi mugatu zaie edukiera. Etxekoak gara kalean gaudenak, egun oso eta gaudenak, igaro aldira uneri zaiena. Etxekoak abia, normaltasun beria. Etxekoak abia, normaltasun beria. Kaixo neskak. Hola. Zorionak, Eider! No me jodas. Benetan zorion dunazu? A ber, atzo zure eskontzako urte hurrena izan zan, ez? Bai, tantza denez nizan izan aztuzun bakarra. Oie, oso erreza dago gogoratzen. Abuztuak 15 Virginaren eguna. Nik gogoratzen dut zeure eskontzan Kristo ajea neukalako. Nahiko ironikoa da zuk birjintasun eguna ospatzea, ezta, Maria? Bueno. Nik enun gogoratu gure aniversarioa, eta ingorkagen como el culo gehatu naz. Ara, gorka deika. Lola, gorka zertako, Maria? Lasai, ez dela zure gorka. A ber. Kaixo, guapi! Kaixo, maitiz! Hola! Bueno, aztu baino lehen, zorionak, Eider! No me jodas, zure goatu zea? Zer gertatzen zaio honi? Beraria astu egin zitzaiola. Nere tokaio gaixoa. Baina berak zerbait berezi egin zizun ala. Bai, afari sorpresa. Beak indako susilla, txampaina... Hoxe gozua! Nire izena grabatuta zakan lepokua... Jode, ze hortea da. Hola? Nor uste duzarela, Rosalia? A ber, okasillo berezitan bakarrik jarriko nula esan nion. Ta zuketzen nian oparerik egin, klaro. Bueno, potxikoan txikle batzugun azkanda oparitu nizkion. Gure harremanan metafora bezala saldu nion. Bai, asko luzatu da txekela, apurtu gabe. Baina zaporea galtzen dutela. Bueno, Eider, ez zaite fustigatu. Urte hurrenak astea normala da, behin errutinan sartzen zarenean. A ber, enago batere ados. Maria, hilabete batez pertsona batekin txortan egitea, ez da harreman bat. Zaska! In your face! Beitu, nereak moztu baino lehen esain nahi nuena da, agian naita ahaztu zenuela, Eider. Nola naita? Zeure subkonsienteak ahaztu zuela. Ez zenuen ospatu nahi, eta ahaztu zenuen. Miss Freudekin ados nago. Gainera arrazoiak espinilla bezalakoak dira. Batzuk ezkutukoak. Ona. A ber, egila da azken aldian ez gaudela bate ondo. Hoi, egila da. Lehenguan maite zaitute esan zian, da nik genuen jakin zerantzun. Terapia de pareja egin dezakezue. Bai, jauna! Begira, nik ezagutzen du psikologo bat bikotetan aditua dena. Linka pasako dizut. Ta nola, tan ezagutzen duzuzuk? Konbibentzia arazoak nituen bikote batekin... Bueno, bale, amarekin joan nintzen. Baina benetako konbibentzia arazoak genituen, Ja. A ber. Bidali dirazuna ikusten nahi nazta nik ez dakite, A ber, Eider, zu medikoa zara. Pentsa zure harreman gaixori dagoela eta mediko baten laguntza behar duzula, zima? Ja, baina terapeuta hau 4 aldiz dibortziatu da, nere? Hombre, klaro, Maiti, horregatik da bikotetan aditua. Zehatz mehatzak izan egin behar? Hombre, barkatu, burusoiltasun klinika batetara joan eta medikoa burusoila izatea bezalakoa da. Ui? Así que, konfiantza, 0. Optika guztietan medikuek betaurrekoa dituzte? Bai, betaurrekoak saldu bertxustelako. Ba, niri psikologora joateak asko lagundu ninduen. Ui, hainek ilan joan zinen, Ez dakidean da zergatik utzi zenuen. Horka! Beitu, aspaldian ere gorputzarekin, komplexuak izan nituen, psikologora jun eta superatu nituen. Benetan? Terapia bidez? Ke ba? Psikologoarekin oheratu nintzen. Maria! Zer? Niri funtzionatu zidan? Berari ez hainbeste. Lehen hau, lizentziak kendu zioten. Gero berarekin utzi nuenean supergaizki pasatu zuen eta psikiatrarenean amaitzu zuen gixajua. Aizu baina ni? Fenomenal, Eider, fenomenal. Meri fan total. Bai, ez da. Etxekoa da. Neskak, rumore. Pasada? Olatu txiringituko kamareroak positibo eman du. Benetan? Bai.
eta txiringitoa itxi egin behar izan dut. Joder, ze sorte txarra. Eze kontuze bile, verdad, ze gutxien espero dezunean. Hombre, donorkutza gaitezke. Bai, horregatik onena mezua zabaltzea eta bertara ez gerturatzea izango da. Inorrez kutsatzen. Bale, ba, itorri datziko dio, ze antze daude geratuta. Oso ondo, eta dituzuen talde guztietara ere bidali. Gorka, noiztik interesatzen zaizu zuri osasun publikoa? Cariño, gogoratu ostalaritza ezinbesteko zerbitzua dela. Zer raro. Aitorrek esan dit, txiringitoa irekita dagoela eta bertan daudela. Borduan bula osatu dizute? Edo, zuk asmatu duzula. Nik? Bueno, Eider, mesedez. A ber, zergatik nahiko nuke nik horrelako zerbait? Bale, nik asmatu dut. Jode, Gorka, baina nola egin alduzu horrelako zerbait? Gainera, olatukoa zure laguna da? Bai, laguna da, baina business is business. A ber, Gorka, horrelako zurrumurruek bere negozio ondoratu dezakete? Barkatu? Guztion negozio ondoratuko duena bere prezioak dira. Gorka, itxera izana ez da legala. Ilegala dena bere prezioak dira. Rabak 5 eurotan jarri ditu, kainak 2 eurotan eta COVID tasak kendu du. Denak arruinatuko gaitu horrela. Erraixa dakazu, jatxi prezioak. Hori, eta ez ahastu ardo ere geistea. Neskak, zuek lagundu zurrumurrua zabaltzen eta ordaina egongo da. Ez, Gorka, ezin dugu horrelakorik egin. Ez da neskak? Maria? Gorka, gure laguna da. Zer eskaintzen diguzu? Mahai hau zuen gustokoena, uda guztia erreserbatua. Ez, uda guztia ez. Urte bukaera arte. Egina. Baina Maria! A ber, nere, egia da, irailean teurrian hemen oso gualde honetan dula. Neskak ezin dugu bula basabaltzen lagundu. Zabalduko duguna, ilara free gunea izango da. Hau da, ez duzue inoiz ilaran zain egon beharko. Iriki eta maila zuentzat. Nere, oso tendagarria da. Talde guztien behar eta listo, ez da? Baina Maria! Gorka, rabak merketzen baizkiazu, kontatu nere WhatsAppeko talde guztiek. Eider! Egina. Jode, neskak! Baina... Nere, maila zuretzat. Rabak merkeago eta kriantza urteko ordoaren prezioan. Bale. Espeziala urteko ordoaren prezioan. Baina kopa goraino, ze batzutan... Ados. Venga, ba. Nire bidatzera. Eta nahi duzu gaitzea komunetan drogasatzen dutela? Maiti! Buloa puteatzeko da, ez jendea erakartzeko. Joder. Tragoa jotzeko horrele bili behar izatea ere. Me joder. Santi, kaixo? Ena oso zagutzen. Ara, orain txez tutino ere zautzen. Ai, ama, Alzheimer? Alzheimera, zea, maskarilla gakin ez tutino ere zautzen. Jode, Maria naiz, Aitorretan erean laguna. Oh, Maria, espaldiko! Nahi zu zerbait hartu nirekin? Ba, lagunekin gelditzu naiz, baina lehenago etorri naiz, bai? Venga! Ba, nizera, Loliren zainago. Bakizu nire neska. Bueno, nire Andrea. Nire maitalea. Amorantea. Zema gauza den zure Loli hori. Zer, ondo pasatzen ari gara, ez da? Maria da, nirearen lagumina. Urte askotarako. Oso ondo. Da zu zer zabitza hemen nire gizonain baukatzen? Barkatu? Entzun duzuna, nire gizonarekin ligatzen ari zaren. Ez, bueno, agurtzera etorren ez, besterik ez? Seguru nago Enrique Porzeren eskalaguntxoak ere gauza bera esan zuela lehen aldiz. A ber. Ustot burua joaten ari zaigula. Falta zaidana, orain ni nago burutik. Jakina, zu gaztea zara eta nizarrak. Nola pentsa dezakezu horrelakorik, mesedez? Zergatik ez du horrelakorik pentsatuko? A ber, gure adin ezberdintasuna oso handia da. Ara, agure zaharra naizela esan nahi duzu? Ez. Zu oso ondo zauz. Zeure adinerako. Nola? Nire adinerako. A ber, zesan nahi duzuzu? Banekien, Mari Purtzilau zure atzetik da bi. Mesedez, nien abel inoren atzetik nobio daukat. Dori zen arra naukan, maja.
baina Santi gaitidana usteko gai da edo norgero, Vale, bai, ulertzen dut. Baina nien noa Santiren atzetik, nik ez du nahi bere bikotekidea izan. Nola? Sexua bakarri nahi dezu honekin? Ez ba! A ber, Ni Maitale oso fogosoa naize. Bale, seguru nago. Nola zaude, seguru. Bera adineko beste norbaitekin probatu duzulako, ez da? A ber, Loli, esaiozu, akaso nik Viagra behar dut? Iso. A ber, zer nahi duzu? Honen pentsioa? Mesedez, noala inoren pentsioaren atzetik, ez erentziaren atzetik, ez ezer, mesedez. Nola erentzia? Ze, orain ni historia nago. Zenbat urte dauzkadala uste duzu? Hobe izango da, juten badi banez. Bai, hobe, ze hau hartuta dago. Alde, bai. Dale por ahí, venid horrera, asalta viejos! Zerpegia jarri duen, sesioarekin hasi zarenean. Gaur egungo gazteak ez dute zer aguantatzen. Zerrez, baina horrela azten garenean, Loli, superkatxondo jartzen naize. Ba, ikusiko duzu erosi dudan tanga ikusten duzunean. Garzón, txampan botila bat Loli irentzat. Nazazu besarkatu orain Eta, karo, nik esan diot, aber unai lasai, normala da laugarrenean hau gertatzea. Laugarrenean, lehenengoan gertatzen ez bada, miraria. Neskak! Kaixo! Hola! Kaixo! Bombazo bat daukat. Bueno, zeinak enrollatu zeo inguan. Hori baino asko zere hobeagoa. Euromilloia tokatu zaizu. Ia. Dei bat jaso dut. Norena. Aktore famatu baten refrearena. A ber, baina benetan da famatua edo Goenkaleko laugarren denboraldian urten zan, eta orain inork ez dau bere izena gogora. Ez. Benetan. Vale. Prestaudete? Venga, bota! Brad Pitt! Baizea! Baiet, bere refrearekin hitz egin dut. Bueno, super enrollatua, por cierto. Eta eskatu dit bihar taberna berarentzat bakarrik izteko. Ja, da zu sinistu indezu. Noski? A ber, Euskal Herrian dauden jatetxe on guztiekin da justo zeure txiringituan afaldu nahi dau. Mesedez. Bai, a ber, ni ere flipatzen ari naiz. A ber, Gorka, konfiantzan. Zuk bokailua bakarrik emate juzu. Ta etxeko postriak industrialak die. Bueno, Eider nahi duzuna, baina Brad dator! Jo super urduri nago. Badaz hamburguesa veganoak eskatu beharko ditut. Hamburguesa vegano. Gorka, gauza bat. Nola gertu duzu eskatu dizutena, zuk ingelesez ez badakizu. Badakit ingelesez, baina euskeraz hitz egin dit. Esan dizuet erreprea super enrollatua zela. Ai, ama, neskak nork esango dio zer. Nik ez. Esan zer? A ber, Gorka, hau dena zaizuela pixkat arrarua iruditzen. Arraroa? Zergatik. Betidanik etorri dira famatuak Euskal Herrira. Begira, Hemingway Iruñara, Woody Allen Donostira, La Duquesa de Alba Donostira. Brad Pitten arrastoa begiratuko dut zara, eso. Venga. Gorka argi da, hau txantxa bat da. Edo norbaitek negozioa izorratu nahi dizu. Bai zera! Begira, aste honetan pelikula bat erradatzen hasi da. Euskal Herrian. Tailandian, Gorka. Mira, fijo, Tailandetik etorriko dela zure raba probatzea. Kao, lepilla de paso, Gorka, adarra joizutela. Joder. Ba, dagoeneko lau afari hondik antzeratu ditut? Badakit nor izan den. Nor? Olatu txiringitokoa. Hombre, eske egin genionet zen ondogon. Hau ez da horrela geratuko. Bihar kainak €1,50 eta rabak €5. Toma! Toma ja! Ez dut dirurik irabaztiko, baina kabroi hori izorratu egingo dut. Oso ongi. Eta hemendik rabak eta brabarrazioa, ezta? Sorry. I called yesterday. Ai, ama. Brad! Kaixo, barkatu. Berandutu ginez. Hemen zukin gatuta algen den ba. Ez, gu zurekin. Nola zuek nekin. Oier,
Gauza garrantzitsu bat esan nahi dizut. Jode, gaixo zaude. Kago la puta, ze esan dizue, miku, zenba denbora eman dizue. Elkarrekin gaude. Ha! Berrize kontu horrekin, bai, tanizea, George Clooney nanaia bikian naiz. A ber, broma hau beha, mendian lenguan nintzen eten da. Claro. Zu mendian. Eta zu egunero kaltzontzio garbi jazten naizea. Egia? Elkarrekin zaudete? Jode! A ber, ondo irutzen itela, bikote honei, dezue, eta asko posten naiz, ederra eta pizti txikia. Bueno, venga, topa, Venga. Venga, ronda hau, nire kontu bai, venga. Aizu, Maria, galdera eti marrezo. Bai. Ze intentzio dituzu nire uneirekin? Nola zure unaiekin. Hemen galderak nik egiten ditut. Ze intentzio dituzu? Ez dago intentziorik. Ondo moldatzen gara besterik ez? Ja. 3 lau txortalde eta gero agur benor. Ez hau zaitugu, Maria. Aizu. Hombre! Zer izineten? Hortaz, zuek, biok, ze bikote hona itezen. Ja, Eta, bueno, atxaldeko ze plan? Atxaldeko? Otako kaiek bat, akilatu dugu uretan ibiltzeko. Jolin, zu gaina hor ondo moldatuko zea, ez da? Sartu tatera. Espezialista izango zea. Barkatu? Bai, zea, pala, uretan. Sartu tatera. Maria, seguro moldatuko dala. Zakit, igual. Unai. Zer? Ekarriko estazu beste zerbezatxo bat mesedez. Bai, nire bai. Hau, ja. Bai? Bana. Bai, zerbeza bana. Aizu, errespetu pixkat, Niri unai asko gustatzen zait. Bai, jo nire asko gustatzen zitzaizun. Xabire asko gustatzen zitzaizun. Patxi... Ez dago patxirik. Aba, bera. Izenak aboleo esaten hasi nez, eta bi asmatu inditut. Unai asko gustatzen zait. Asko. Eta uste dut, maite mendutan hola. Claro. Hemen txezuen, beste... Hombre, krak! Eskerrik asko maitia. Garriak zineten, Bai. Beste bat hartuko nuke. Bai, eta nik beste bat. Bai. Orduan beste bat. Bai, beste bana, bai. Ara, Maria, unairi zerbait gertatze bat zaio, arazok izango dituzu. Bai? Norekin? Zurekin? Kuadrillarekin. Kuadrilla da. Da kuadrillako norbaitek min egiten badio, kuadrilla osoari egiten dio min. Uste dut beste trago bat behar dudala. Aizue? Asko ari zarete edaten, ezta? Nik beste bat edango nuke. Nik bai. Beste bat, bai. Maria gauzatxat, esan Maria eta Aizu, Maria. Persona bezala. Zuzea. De puta madre. Nik asko maite zaitut. Asko. Asko. Etxekoak uda. Nonde monte sartu da nerea? Ai, justo mesua bidali dut aldera. Familia krisia ezin joan sentitzen dut oso fuertea. Seguro etorren familia bat dela. Jode. Ikusten, hori da eskontzearen beste putada bat. Familiarekin ere eskontzen zarela. Ironikoki, gorkan familia ez da den gaizki, Ez? Ta punta bingoet. Zetan ari zara? Psikologuak etxeako lana bializkigula. Hasi zarete bikote terapiakin? Bai. Ta, ze moduz? Maitiz, hemen txaduzue betikoa. Gorka barkatu, nire ez dator. Primeran. Bere toki hartuko dut. Jota nago. Zertan gominen?
Eiderri psikologuak etxeko lanak bidali dizkio. Ah, en plan, vacaciones Santillana. Vacaciones Santillana. Berrez grazia egiten, Gaina datorren asteako 4 liburu hauek irakurri behar ditu. Aizu, baina autorea ez da zure psikologua? Bai. Osea, txin, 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 txin. Da gaina bakoitzak aleban erosi behar dugu. Ez. Antza garrantzitsua omen da, bikotekide bakoitzak beri azpimarratzia. Hori timo bat da. Gorka, esan zehose. Ni nerea ordezkatzen ari naiz, osea, pitor hori ematen. Orain zerrenda bat idatzi behar dugu, eta besteren 25 gauza positibo jarri behar ditugu. 25? 25. Hainbeste gauza honez dauzka ez da Jon Kortajarenak ere? Oh. Bueno, Jonik badauzka. Eta? Ze idatzi duzko orain arte? Ba, bere familia ez da olain gaizki, egunero dutxatzea ala. A ber. Hori ez da positiboa. Higienea basikoa da. Ez. Tarzan asko dago hortik taparra bosa garbitu gabe. Ondo apuntatua. Claro. Gurasona dela, etxeko landariak zaintzetula. Wow, partidazo. Bere zergak ordaintzetula. Joder. Hoi importantia da, solidarioa dela esan nahi du horrek. Ja eta koñazo bat ere bai. Ez daukazio zer sexia, divertigarria. Ez dakit. Pentsatu berdet. Vale. Ipurdia hona du. Benetan? Ba, ea noiz ekatzen duzun hemendik errebisio bat egiteko. A ber, Meri, zuk aditu bezala, batetik 10-era. Nien nahi sekula fijatu. Deskribatuzuk. Ba, firmia. La proportzionatua. 2 pomelo sendo. Ba, jazta, Maiti! Bukatu duzu zerrenda. Hori idatzi 25 aldiz, eta kitxo. Por cierto, hementxe duzue zuen kontua. Vale? Perfecto. Bostardo? Bai, zuek bana, eta nereak beste 3. Agurtxi! Osea, txin, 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 diruaren hotxa. Sarkatu